bueno, antologia bat da, 30 ipuin, bueno, bai, kontakizun diaz, eta, bueno, izenburu hori batena da, karo. Baina, bueno, eta bebai daka pixkat beste alde bat, que igual da, dirudienaren eta danan, benetan denaren hori, dualtasun hori hor kokatuta dagoen pixkat joko hori, porque azken finean da, bueno, irakurlearekin bebai, jolastu pixkat, no? Porque supentsatzen duzu gauza bat, eta azkenean ez da hori, eta horretan oinarritu naiz pixkat, kontakizun idazteko orduan. Ilunak, beldurrezkoak izan lehizke, baina gogorrak bebaiz dauz batzuk, bai. Esan dagoa, danak dauz pixkat kokatuta hor inguru ilun baten o makabro pixkat. Baina, bueno, ez individualak diaz, 30, eta bakoitza daka beran historioa, beran unibertsoa. Inspirazio hori egon leike, iturri askotik. Igual egunerokotasunean, xedetasunetan, txorradetan sortu leike ideia bat, eta gero bai, generoan klasikoak irakurtzen bai, pelikuletan, saera-sarretan, adibidez asko gustatzen jate igual autobusian, metroan, igual jendia dauen tokixetan, igual ikusi honen aurpeixa eta igual asmatzia, baina beran historioa atzian, eta bueno, ez dakit nundikan, baina izan da oso prozesu polita, porque niretako bai, olako proiektu bat nire lehenengo aldize izan da, nire antologia bat ez dut lehenao, baina uste dut ordua zera, porque asko nekan idatzita, kontakizun asko, niri betidan nik guztau jata idaztia eta marraztia eta pizka oroar artea, eta ja, heldu zan momentu bat, esan eman igual amendikan, amen liburu bat dau, eta pizkat hori kompilazio bat itxio, eta hor dau. Nabari da, bai idazketa, sobre todo, hobekuntza bat, porque azkenean praktika, idaztiak, esperientzia, eta behin hori hasi egiten zara zu idazle moduan, ikasi egiten dozu, hasi egiten dozu, hobetu egiten zara, eske 10 urte diaz, ez baritz horrela, keskatu ingo neuke, marraztia betidan nik guztau jata, eta bueno, anima hori nintzen, kontakizun bakoitza presentazio portada, baina bakoitzana, hori marrazki txiki bat ipintzia. Da pizkat, nik uste dut, oin ikusita irakurrita gero berriro ikusten dozu eta esaten dozu. Ez da spoiler bat, baina pistan bat ematen dau eta gero zu esateko, handa, horregaitz izan. Kapitulo hasieran ikusten ez dakituzu irudizet ez dakizu. Hori da. Nik beti nago idazten eta beti nago marrazten, porque nik uste dut, egunen baten uste badut idazteari, erotu ingo naizela, erabat. Bai. Nire terapia da, eta gustoko dut, beste batzuk futbolian jokatzen dabiz, eta nire idazketa asko gustatzen jata eta marraztia bai, así que